aztertuko dugu. Lehenengo eta behin izena, pixka bat arrara dugu. Dirudinez, Birialaren teorema bis hitzatik dator, eta bis latineraz esan nahi du indarra edo energia. Orduan, hementxe daukagun teorema indarrarekin eta energiarekin dago erlazionatuta. Eta honen froga egin baino lehen, aipatu dezagun zein den Birialaren teoremaren adierazpena. Hau da, baldin eta egoera iraunkor bat badugu, eta egoera iraunkor horrekin lotutako energia E hori izanik, berak duen adierazpen orokorra halako gauza bat daukagu. Lehenengo, banangarria dela, izango dugula Hamilton-darren autofuntzioa, bakarrik x-en menpekoa izango duguna, eta gero daukagu terekiko ekarpena. X eta t banangarriak ditugu. Orduan, Birialaren teoremaren arabera, egoera horretan kalkulatutako energia zinetikoaren batez bestekoa, egoera horretan dago kalkulatuta, dago erlazionatuta energia potentzialarekin, energia potentzialaren adierazpen batekin. Ze hori da berdin, biren, batez bestekoa, x bider uberen x-eko derivatu partzialaren batez bestekoa, baita egoera berdinean kalkulatutakoa, batez besteko hori. Eta indarra bera, minus energia potentzialaren derivatua dugunez, baita jarrezakegu adierazpen hori indarren funtzioan. Minus bat biren, x bider indarraren batez bestekoa egoera iraunkor horretan kalkulatutakoa. Hau da Birialaren teorema. Orduan, egin dezagun honen froga, beti lez. Frogak beti dauka adierazgarriak izan daitezke eta manejatzeko oso erabilgarriak izan ditzakegu. Froga hause oinarritzen da eragilearen batez bestekoaren denboraren garapenean. Orduan, horretarako kontutan hartu behar dugu, ea garatu genuen adierazpen hause, A eragilearen batez bestekoa, egoera batean kalkulatutakoa, dala berdin, I zati H barra, bider Hamilton darra eta A eragile horren trukatzailearen batez bestekoa, gehi haren terekiko derivatu partzialaren batez bestekoa. Hause dugu. Orduan, egingo duguna izango da hause aplikatu, baina ez edozein eragile batean, baizik eta bi gauza. Horretarako erabiliko dugun eragilea zera izango da. Ondorengoa. Erabiliko dugun eragilea izango da x bider p. Baina, aizue, x bider p bakarrik kontutan hartzen badugu, hau ez da hermitikoa. X bider p bakarrik ez da hermitikoa. Hau da, ezin da behagarri izan. Eta ez da hermitikoa, ze honen adjuntua kalkulatzen badugu, biderkadura baten adjuntua, da adjuntuen biderkadura, baina ordena trukatuta, orduan izango litzateke p bider x. Beraz, ez da hermitikoa, autoadjuntua ez dalako. Hermitiko izateko honen simetrikoa ere kontutan hartu behar dugu, oda p bider x, eta zati bi egin. Orduan orain hau hermitikoa dela, beraz, behagarri bat izan dezakegu. Hementxe daukagun adierazpen hause bakarrik aplikagarria dugu, A eragilea behagarria badugu. Eta gero, honekin batera, egingo dugu, aplikatuko dugu hause, ez edozein egoera batean, baizik eta egoera iraunkor batean. Hementxe daukagun Birialaren teorema bakarrik baliagarria dugu baldin eta gure egoera iraunkorra bada. Beraz, bakarrik aplikatuko dugu egoera iraunkor batean. Goian jarritako egoera iraunkor horretan. Orduan, az gaitezke. Horretarako, kontutan hartu behar dugu gauza bat. Lehenengo, bi pausotan egingo dugu. Lehenengo eta behin. Gure egoera iraunkorra bada, orduan. Egoera iraunkor horretan kalkulatutako A eragile horren batez bestekoaren denborariko derivatu hori zero dugu. Baina ez da zero hementxe dagoen trukatzailea, ze argi dago kasu honetan hementxe A eragile hori kontutan hartuta, hau nula dugu, bai? Orduan, hau ez da zero
H eta Aren arteko trukatzea 0 dalako, gero ikusiko dugun bezala, baizik eta batez besteko hori 0 dalako. Edo zuzenean, horretarako egin dezakeguna da, zuzenean kalkulatu Aren batez bestekoa egoera euronkor horretan, eta ikusi hau teren independentea dala. Eta orduan ja tereiko derivatua 0 izango dugu. Hori da egingo duguna. Hala, aztertuko dugu Aren batez bestekoa egoera iraunkor horretan kalkulatutakoa. Hau azken finean zuzenean hau aztertzeko jatorrira definiziora joango gara. Hau, jartzen badugu adierazpen osora, hauek egoera iraunkorren adierazpen osoa badaukagu Hamilton-Dare autofuntzioa, gero terekiko ekarpena, eta A dagoela aplikatuta egoera horren gainean, hau da honen gainean, bai? Bueno, jarriko dugu, honi dagokion biderkadura eskalarra, biderkadura eskala horrein dagokien adierazpen integrala, eta uste dugu berdin, integrala, honen komplexu konjukatua, jarriko dugu psiren komplexu konjukatua, naiz eta printzipioz erreala izan daiteke, bai? Eta gero dugu, hau guzti honetan aplikatuta, baina hau lineala denez, eragia lineala denez, ez du ezer egiten, hementzeko eragile honek ez du ezer egiten ekarpen honen gainean, beraz, hau eragile honetatik atera dezakegu kanpora. Orduan, izango denuke, hau kanpora ateratzen badugu, hau da geratzen zaiguna, eragilea aplikatuta psiren gainean. Integrala diferentzial X. Zer pasatzen da hemen? Ekarpen denboralak ikusten duzuenez joaten zaizkigula. Eta orduan, joaten zaizkigunez, orduan argi dago hau ez daukala denboraren behinpekotasunik. Orduan, batez besteko horrek ez dauka denboraren batez bestekonik. Beraz, ze gertatzen da? Batez besteko horren denboraiko derivatua derrigorrez 0 izan behar dela. Bueno, 0 izan behar bada, orduan horrek esan edu, batez besteko hau, ekarpenik ez daukagunez, hementsa egon batez besteko hau ere 0 izango dugula. Hori da, bigarren urratza. Bigarren urratza, bigarren aurrekoaren ondorioa zuzenean aplikatzen badugu, batez bestekoen denboraren garapenaren ekuazioa, ateratzen duguna da H eta Aren arteko trukatzailearen batez bestekoa egoera iraunko horretan kalkulatuta hau 0 izan behar dugula. Eta hori da ointxe egingo duguna, garatuko dugu hause eta ikusiko dugu ea goian lortutako adierazpena lortzen dugun. Bueno, horretarako egin duguna da lehenengo aztertuko dugu zein den, batez besteko egin baino lehen, aztertuko dugu zein den H eta Aren arteko trukatzailea. Eta ikusiko dugunez, hau ez da 0. 0 dana da batez bestekoa. Bueno, orduan jarriko dugu Aren adierazpena, eta orduan geratzen zaiguna da H eta zer denen jarri dugu, Aren adierazpenean jarri dugu X eta P. Mantenduko dugu ordena. Orduan dugu X eta Pren arteko biderkadura H-rekin egindako trukatzailea, gehi orain H eta P bider X. Orduan egingo duguna gointxe izango da, zuzenean aplikatuko dugu trukatzaileen propietateak. Bat biren, hasiko gara. Mentxe biderkadura hori dugunez, hori izango da berdin, X bider H eta Pren arteko trukatzailea, gehi H eta Xen artekoa bider P. Gauza bera egingo dugu bestearekin, daukagu P eta H eta Xen artekoa, gehi H eta Pren arteko trukatzailea bider X. Osondo, jarraituko dugu. Hementxe daukagu H da T gehi V. T, P karratu zati bi M da. Beraz, energia zinetikoa eta Pren arteko trukatzaile hori nuloa da. Beraz, hementxe bakarrik geratzen zaigu V eta
V energia potentziala eta Pren arteko trukatzailea. Beraz, hori da jarriko duguna. Trukatzailea, X, eta hementxe daukagu V, bueno, jarriko dugu V-ren eragilean, ez da V-ren eragilea X-ekin gertatzen bezala, X bera izan, ez? Beraz, kasuetan V-ren eragilea V bera izango dugu ere. Gero jarriko dugu. Hemen, aldiz, daukagu H eta X-en artekoa. Energia potentziala X eta T-ren funtzioa izango dugunez, X-ekin trukakorra izango dugu. Beraz, bakarrik geratuko zaigu energia zinetiko eta X-en arteko trukatzailea. Hori da jarriko duguna. Gehi P, hemen T eta X-en artekoa jarriko dugu. Eta hemen aldiz, lehen esan duguna, V eta P-ren artekoa. Osondo. Orduan, hau honekin jarraitu baino lehen, hemen ikusten dugunez, aztertu beharko duguna, hemen V eta P-ren arteko trukatzea agertzen da, hemen ere bai, eta hemen T eta X-en artekoa, eta hemen ere bai. Orduan, bi horiek aztertuko ditugu. Ikusiko dugu zein den lehenengo adibidez V eta P-ren arteko trukatzailea. Bueno, badakigu hau dela V bider P minus P bider V, eta horreintxe egingo duguna izango da zuzenean, ordezkatuko dugu eragile hauei dagozkien adierazpenekin. V-ren behagarria da V adierazpena, eta P-rena da minus IH barra X-eiko derivatu partziala. Beraz, minus IH barra, V-rena da V, X-eiko derivatu partziala. Eta bestaldean daukagu gehi IH barra X-eiko derivatu partziala, hori da P-rena bider V. Hemen kontutan hartu behar dugu X-eiko derivatu partziala dago V-ren gainean, eta gero eskubian egon daiteken besteren gainean. Beraz, hau izango da berdin, minus IH barra V lehenengoa berdin geratuko zaigu, hau pixka bat gehiago geratuko dugu, zementxe azken finean biderkadura baten antzeko X-eiko derivatu partziala izango dugunez, hau izango da berdin, IH barra lehenengo V-ren X-eiko derivatu partziala, eta gero bai izango dugula gehi IH barra V X-eiko derivatu partziala. Ikusten zuenez, ekarpen hause beste ekarpen honekin joaten da, eta bakarrik geratzen zaigu ekarpen hause. Eta horren berdin izango dugu V eta P-ren arteko trukatzailea. Ea jarraituko dugu, orain bestearekin geratzen zaigun T eta X-en arteko trukatzailearekin. T da P karratu zati bi M, beraz, zati bi M kanpora aterako dugu, eta geratzen zaigu P karratu eta X-en arteko trukatzailea. Hemen trukatzaileen arteko trukatzaileen propietateak aplikatuko ditugu, eta hemen izango dugu P, PX, gehi PX, bider P. Bueno, hau ja jarri dugu, pixka bat gora eramango dugu, hobeto ikusteko. Baina jarri dugu hemen, oinarrizko P eta X-en trukatzaile horren funtzioan, eta hemen daukagun ekarpen hau, hori da minus IH barra. Hemen ere daukagu minus IH barra. Orduan ikusten zuenez, hau izango du berdin, P bi aldiz, minus IH barra bi P zati bi M. Beraz, minus IH barra M zati M bider P. Beraz, hori da daukaguna. Ja lortu dugu beraz, zein den beste trukatzailea. Horan egin behar duguna da, zuzenean, hementxe goian daukagun adierazpen honetan, ordezkatu, eta gogoratu hementxe aztertzen ari garela zein den H eta haren arteko trukatzailea, eta hori dugu dala berdin, bat biren, zuzenean hementxe daukagun adierazpen honetan ordezkatuko dugu daukagun trukatzaileen adierazpenak, daukagu X, bider, V eta P-ren arteko trukatzailea, da, ja zuzenean jarriko dut X-en eragilea X bera dala, eta V eta P-ren arteko trukatzailea daukagu IH barra V-ren X-eiko derivatu partziala. Ea, jarraitzen dugu, daukagu urrengoa hau, T eta X-en arteko da minus IH barra, beraz jarriko dugu minus hori, minus IH barra zati M bider P, eta gero bider P egin behar dugunez, beraz daukagu minus IH barra
zati m bider p karratu, gero daukagu urrengoa gauza bera, izatez, minus IH barra zati m p karratu, eta urrengoa baita daukagu aurrekoaren berdina. Daukagu horrekoaren dinot lehenengoaren berdina. IH barra x v-ren x egiko derivatu partziala. Hementxe daukagun adierazpena pixka bat txukunago jartzen badugu, bada IH barra kanpora ateratzen badugu, orduan daukagu IH barra, eta hemen biderkatzen dago, x v-ren x egiko derivatu partziala, minus p karratu zati m. Egia da, adierazpen birritak agertzen dira, baina beste bi honekin simplifikatzen da. Orduan, gogora ezagun goian esaten genuena. Trukatzailea hau ez da 0, baina honen batez bestekoa derrigorrez 0 izan behar da, ze haren batez bestekoa egoera geldikor batean kalkulatuta nula dalako. Beraz, zer da honekin lortzen duguna. Goian esan dugun bezala, mentxe daukaguna da, derrigorrez trukatzailea h eta haren arteko trukatzailearen batez bestekoa egoera geldikor batean kalkulatuta 0 izan behar du. Beraz, guzti honen batez bestekoa baita 0 izan behar dugu. Hau da, x bider v-ren x egiko derivatu partziala minus honen batez bestekoa, eta hori ikusten baduzu hori da bi aldiz energia zinetikoaren batez bestekoa. Baldin eta batez besteko hori egoera iraunkor batean kalkulauta badago, hori 0 dugu. Beraz, zer da hemetik ondorioztatzen duguna? Hortik zuzenean ondorioztatu dezakeguna da goian ateratako adierazpenaren berdina. Energia zinetikoen batez bestekoa egoera iraunkor batean kalkulauta da berdin zati bi x eta v-ren x egiko derivatu partzialaren batez bestekoa egoera iraunkor batean kalkulauta. Edo berriro goian esan dugun bezala, indarra minus v-ren x egiko derivatu partziala denez, baita jar dezakegu ondorengo eran, ez? Minus bat biren x bider indarraren batez bestekoa. Eta hau da Birialaren teorema. Eta Birialaren teorema, batez ere, nolabait, interesantea daukagu, daukagun energia potentziala, adibidez, halako forma daukanean. Demagun energia potentziala dala alfa konstante bat, bider x berrene. Orduan, kasu honetan, egiten badugu v-ren x egiko derivatu partziala, daukaguna da alfa n x ber n-ken bat. Beraz, x bider v-ren x egiko derivatu partziala, hori agertzen dalako Birialen teorema horretan, da alfa n x ber n. Edo bestera batean esan da n bider v. Eta hori interesantea da, ordan x bider v-ren x v-ren proportzionala dugu. Eta horrek badauka ondorio interesanteak. Ze kasu horretan, Birialen teorema duen forma, zuzenean aplikatzen badugu, Birialen teorema daukaguna zera da. Egoera geldikor batean, energia zinetikoaren batez bestekoa, egoera geldikor batean kalkulatuta, da berdin, bat biren, bider n, v-ren batez bestekoa. Bueno, beraz, zuzenean, kasu horretan bai ematen digula, energia zinetikoa eta energia potentzialen arteko erlazioa. Hori interesantea da. Hau da, Birialen teorema ez da bakarrik gauza klasikoa. Mundu kuantikoan baita agertzen da. Gertatzen da nagian mundu kuantikoan, arlo kuantikoan, batez bestekoaren kontzeptua askoz ere gehiago erabiltzen dugunez. Interpretazio probabilistikoa dela eta nire ustez erabilgarritasun handiagoa dugu arlo kuantikoan klasikoan baino. Ze, adibidez, adierazpen hauze,
Beste ondorengo adierazpenarekin batera, ze energia zinetikoa gehi energia potentzialaren batez bestekoa egoera geldikor batean badakigu zer eman behar duen. Hori beti. Batez besteko hau azken finean da Hamiltondaren batez bestekoa. Eta egoera geldikorrean batean kalkulauta badago, daukagun energia bakarra da E. Beraz, hau eren berdina izan behar dugu. Beraz, bi adierazpen hauetatik, zuzena atera dezakegu zein den energia zinetikoaren batez bestekoa, zuzenenen energiaren funtzioan, eta energia potentzialen batez bestekoa. Bai? Eta, bueno, hori oso erabilgarria izan daiteke gauza batzuetarako. Hori bai, hementxe dagoen adierazpenak, kontutan hartu behar dugu, bakarrik aplikagarria dugula kasu honetan. Kasu hauek ere askotan agertzen dira fizikan, ez da horren arraroa, esate baterako n berdin minus bat, oda, konstante bat zati X energia potentziala, gravitatorioa edo elektrikoa dugu, beraz, bueno, nahiko, oso erabilgarria daukagu Birialen teorema, mekanika kuantikoan.